Orain arte, euskarak toki garapenean izan beharreko lekuaz eta toki garapenari egiten dion ekarpenaz jarduterakoan, hainbat eragile aipatu ditugu funtsezko moduan. Honela, zer esanik ez, eragile sozioekonomikoak ditugu tarteko, enpresak, sindikatuak eta ekintzaileak alegia. Enpresek, hizkuntzaren normalizazioan partaide izateko behar gutxi sentitu izan dute, ez bada izan barne eskaera bati erantzun behar izan diotelako, ala araubidezko kanpo eskaera bati erantzun behar izan diotelako, batez ere kontsumo arloan. Zentzu honetan, beraien ekoizpenari eta etekinari dagokionak aztertuta, euren enpresa euskalduntzeak izan dezakeen etekinak kalkulatzerakoan, garbi eduki dute eskatzen duten inbertsioak ez duela behar besteko etekinik ematen. Bestalde, enpresa jardunean eta gestioan aldaketa asko ez dira epe laburreko etekinari begira eginak, baina epe laburrekoak garrantzi handiagoa hartzen du, eta epe ertain luzekoek berriz, estimulu handiagoa behar dute. Azken hauen artean kokatzen dira euskararen erabilera areagotzeko egitasmoak. Estimulu hau normalean, erakunde publikoek egindakoa izan ohi da. Eragile sozioekonomikoen artean sindikatua jarrita, sindikatuek eta batez ere eremu euskaldunetan, bultzatu izan dituzte sakonera handiagoko edo txikiagoko prozesuak, baina hauen artean baita ere beraien jarduera eremu klasikotik, langileen interesen defentsatik, irteteko zailtasunak erakutsi dituzte. Izan ere, batez ere gaur egun bizi dugun egoeran, nahiko lan edukitzen ari dira beraien funtsezko zeregina duten arlo horrexetan. Eragile ekonomikoen jarduera falta hau, eta zenbaiten kasutan interes falta hau, nolabait konpentsatzeko, erakunde publikoen estimulua eta jarduna ezinbesteko dela aipatu izan dugu. Behin onartuz gero euskal garapenaren etorkizuneko gakoak, orain arteko hainbat gabezia zuzentzea dela, gure enpresen garapen teknologikoa eta langileen prestakuntzari dagokionean besteak beste, eta garapenaren ezaugarri kualitatiboak zaindu egin behar direla, tartean identitate konpartitua sortzeko lagungarri izan daitezkenak, euskararen erabileren inguruko egitasmoak oso presente eduki beharko dira. Izan ere, garapen kualitatibo horretan oso lagungarri izan daitezke eskualde kohesiorako tresna moduran, eta partekatutiko identitate baterako funtsezko osagai modura. Lidergo politikoa toki garapenean beharrezkoa den osagai izan da, euskararen berreskurapenak, beste zenbait alderdik bezala, duen potentziala ez du kontutan hartu lidergonek, eta bada garaia. Esan dugun prozesuak izan dezakeen epe laburreko ekarmen urria konpentsatzeko, botere publikoen esku hartzea beharrezko ikusten dugula berriro ere azpimarratu nahi dugu. Langileen kualifikazioan eta prestakuntzan diharduten eragileen kasuan ere, dela eskaintzarik egon ez delako, dela horretarako behar besteko bultzada publikorik izan ez delako, edo beste hainbat arrazoiengatik, ez dute ezagutza sortzeko gauza diren zikloak eta ikastaroak planteratzerakoan ezagutza hau euskaraz jasotzeko modurik ezarri. Kasu hauetan gainera, entitate publikoek askotan zentro hauen jabetzan eta zuzendaritzan partaide dira, eta aukera dute arlo horrentako politika bat diseinatu eta martxan jartzen. Azkenik, eta eragile sozioekonomiko izan da ere, normalizazioan eskarmentua duten enpresak, normalizazio planak aurrera eraman dituztelako edo beraien jarduna eta produktua hizkuntza normalizazioa delako, bereziki aipatu beharrekoak dira eragileen zerrendatze honetan. Herri eta eskualde guztiak ez dituzte jarduera ekonomikoa duten euskalgintzako enpresak, baina badutenetan, hizkuntzaren berreskupenarekin lotutako prozesuen ahalmena prozesu estrategikoetan txertatzeko ezagutza handia duten eragileak dira, eta garapen kualitatiborako ezagutza handia txertatzea izan daiteke berauen ekarpena. Hau ez gain, ordezkaritzadun erakundeak gehitu beharko dira, bai esparru sozioekonomikoan, baita normalizazio prozesuetan dihardutenenak ere. Azken hauen lana eta eskarmentua ez dira behar bezala baloratu, eta berauen ekarpenak ez du eduki beharreko lukeen adinako pisurik izan. Horrek noski prozesuarengan eragin negatiboa izan du, eta oztopat egin du ekimena gehiago edatzea. Toki garapenarekin zerikusia duen prozesu estrategikorako eragileak dira aurkeztu ditugunak. Hizkuntza normalizazioa bilduko duen prozesuak ohiko eragilez gain euskalgintzakoak ere biltzea planteatzen da berezitasun moduan. Beraz, batik bat, ekarpen handia egin dezaketelako toki garapen kualitatiboan gizartearentzat elementu kohesionatzaile baten moduan, beraien ezagutza dela eta. Eta batez ere, elementu horrek honelako hausnarketetan orain arte ez duelako izan lekurik. Aipatzen ari garen erakunde hauek gainera, profesionalizazio maila altua edo ezein altua eduki arren, azken hamarkada honetan planifikazio estrategikoaren nondik norakoetan trebatu egin dira. Dela euskalgintzaren esparru hutsean, dela hedabideen esparruan, edo oro har eskualdetako hizkuntza egoeraren inguruko hausnarketetan. Beraz, honelako prozesuak ez zaizkie arrotz. Prozesu hauetan sortzen diren helburu estrategiko, ildo, estrategia eta abarrak toki garapenaren ikuspegitik oso garrantzitsuak dira. Baina hauek bezain garrantzitsuak dira, toki garapenaren ikuspegitik prozesuak berak sortzen dituen harremanak. Azkenean, harreman hauek izango dira eskualde mailako sareak sortzerakoan erramuin moduan funtzionatuko dutenak.